La Milagrosako ikastetxea ixteko arriskuan zegoela enteratu ginenetik, 17 egun betetzen direnean, La Milagrosako langileek instituzio eta eragile ezberdinak konponbiderako neurriak ez dituztela hartzen ikusita, itxialdi bat hastea erabaki dugu. Egun hauetan, instituzio zen eragile ezberdinekin bilduta egon gara, Hijas de la Caridad, Miranda Fundazioa, Barakaldoko Udala eta Hezkuntza Departamentuarekin. Euren esanetan, inork ez dauka ardura zuzena eta besteei ardura leporatzen diete. Bitartean, 350 familia, 39 langile eta Barakaldoko herritarrak hezkuntza proiektu gabe geratuko dira. Gatazka honen korapiloa askatu ahal izateko alde ezberdinen borondatea behar da. Eta hori da, hain zuzen, falta dana. Irabazi asmorik gabeko eta izaera soziala duen Miranda Fundazioak interes ekonomikoak baino ez ditu begiratzen. Hijas de la Caridadeko monjek, kristau eskola, ikastetxearen itxiera ahalik eta merkeen egin, eta Barakaldoko Udalak eta Hezkuntza Departamentuak marroi hau nola kendu gainetik koste politiko ordaindu gabe. Bakoitzak bere zilborrari bekira arazoari konponbidea eman gabe. Hau guztia dela eta, instituzio eta eragile ezberdinei La Milagrosa hezkuntza proiektua aurrera jarraitzeko dituzten tresnak eta aukera ezberdinak ahalbideratzea, titulartasunaren aldaketa, zerbitzu publikoaren errebertzioa, exigitzen diegu itxialdi honekin. Horretaz gain, orain arte elkartasuna adierazi digutenei eta mobilizazioetan parte hartu duten guztiei eskerrak eman nahi dizkizuegu eta hurrengo egunetan egingo ditugun mobilizazioetan parte hartzeko dei egiten diegu.